Egia da, gaur ezin dudala gozaldu. Baina eraman dezaket Luna nirekin. Luna hartu eta gurasoekin ospitalera noa. Txagorritxun egingo didate ebakuntza. Ospitalean nire datuak eman ostean pediatriako solairura laguntzen gaituzte. Gelara iristean, erizaintzako laguntzaileak marrazkiak dituen pijama bat ematen dit, eta nire gurasoi beste bat urdin koloreko. Nirekin sartuko dena jarri dezan. Gero, temperatura hartu eta pisatu egiten nau. Erizainak aparatu batzuk jarri eta konstanteak neurtuko dizkidala esaten dit. Bat atzean jartzeko argia dituen pintxa moduko bat da. Eta bestea nire aitonak duen aparatu baten antza osoa du. Berak dio tentsioa hartzeko dela. Ospitaletik buelta bat ematen didate ohean itzanda nagoen bitartean. Luna eta nire gurasoak nirekin datoz. Lunari, Amatxori eta niri txano berde bat eman digute. Gora ekipo! Amatxori ere galtzerde berde batzuk jarri dizkiote zapaten gainetik. Baita amantal berde bat. Zenolako itxura! Iristen naizenean eakuntza gelako taldea etortzen zait agurtzera. Ebakuntza gelan pegatina batzuk eta atzeko argia jarri dizkidate. Eta barrutik nolakoa den erakutsi didate. Anestesistak globo berdea maskara azpitik nola puztu erakutsi dit. Usain txarra du, dinosauro puzkerra antza, baina ez du minik egiten. Amatxok indarrez puztea esaten dit, urte betetzeko kandelei putz egiten diedanean bezala. Eta ez du gehiago gogoratzen. Esnatzen naizenean ebakuntza gelatik kanpo nagoia da. Eta Amatxo nire ondoan dago Lunarekin batera.